zerbitzu enpresa bat geha, azken finean, eta bizutabe eta nagusiren gainean lan egiten dugu, komunikazioa eta teknologia. Gure balioen artean, ba, beste zenbait balioen artean, euskera dago eta euskerak presentzia nabarmena dauka. 2008an sortu ginen, sortu zen hiru enpresen arteko elkargune gixara. Alde batetik argia, ba, argiatik etorri zen e, komunikazio eta eduki lanketa guztia e, antza, e, gure taldekoa den antza inprentatik ba, gehiago diseinu kontuak eta adurretik ba, gehiago etorri zen teknologia. Nola baita izan zen hiru e, ardatzoien batura, komunikazioa, diseinua eta teknologia. Puntuak dia e, kasu bakoitzen dezberdinak. Kasu batzuetan ba, izan daiteke, enpresa batetik bere bezeroaren gana, beste batean izan daiteke ba, kolaboratzei ezberdinen arteko harremana. Askotan, Elburu berdina eukiarren, eh bakoitzak edo bezero bakoitzak aukeratzen duen bidea edo bide mota da desberdina eta saiatzen gea, ba bakoitzaren bide horretara egokitzen eta bide horretan bidelagun izaten. Historikoki gure bezero gehiengoa gehiago moi, da euskalgintza sektorekoa edo kultur gehienak Geienak e, euskeraz hizkuntza aldetik eta egia da ba, bueno, gure izaera gaitik edo zaia egin zaigula, ez? Ba, igual, enpresa industrialen errealitate horretara gerturatzea, edo beraiek gertu dituzten premia horiek e, azebetetzeko, ba, nolaiteko gertutasun hori lortzea. Langunen barruan gaude, langunenko azkidea geha, eta uste dugu oraindik bide asko dagola egiteko e, enpresek ulertu dezaten hizkuntzen hizkuntzen e, e, edo elea, elean iztasunaren kudeaketaren garrantzia. Azken finean negozioak egitea komunikatzea da, eta elkar ulermen hon bat ezpaldi dago, e, pues dena e, galtzen da. Nesklauden kasuan, e, ez da guk egin dako zerbait, e, software libre bada, e, guk zerbitzua ezkintzen dugu, azkenean ba, beharrezkoa delako software hori e, erakunde baten errealitatera egokitza, parametrizatzea, eta hor Mm, gure ustez balioa dauka ere, azken finean aukeratzen baldin madegu tresna hori da, software librea delako, al, albidetzen duelako izkuntza dezberdinen kudak eta euskeraz badagoelako. Tresna bat edo zein erakundentzat baliagarri dena. Bulego virtual bat martxan jartzeko baliagarri den software bada, e, dokumentuak elkarbanatzeko, modu kolaboratiboan lan egiteko albidatzen duena, egutegia konpartitzeko eta beste hainbat funtzionalitate dituna. Eremu sozioekonomikoan E, ba, lio duena, dielako emaitzak, gauza e, tangibleak, ez? Eta nik uste dut, izkuntzak igual ez daukala, ez dala tangiblea hain zuzen, baina, baina elementu behikular badela, eta e, emaitza horiek edo etekin horiek lortzeko modu hobean, obean e, balio erantzia ematen duen elementu badela. dela. Eta askotan hori e, ulertzea edo transmititzea da zaia, baino, baino da oso garrantzitsua zeda, intangiblea ditzen den horren parte oso importante bat. 2000 amabian hasi ginen, eta aziratik geneukan helburua zan e, nahi genula egin jardunaldi bat, non teknologiari buruz hitz egingo zen e, eta euskerak garrantzia izango zuen eta bildua zergaitik bueno hitz jokoa egitea da bilduarekin baina bildua ze ere helburua zen nahi degula e, zaretzea gure iluzioa izango litzateke lortzea euskara bildua batean eman daiteken zaretzetik ezagutzen partekatzetik e, proiektu berriak abiaraztea, gure artean logika bat ematea, kanpotik e, ezagutzen ditugun esperientziak, e, inguruan ditugunak ezagututa, zaretzea. Hasi ginen la, gai desberdinak lantzen eta azken urteetan mm, teknologia burujabetzaren kontzeptuari gera gehiago lantzen. Ba, bueno, azken finean ikusten dalako baita ere, ba, modu global batean bizi ditugun erronken aurrean, badirudilako berriro ere globaltasunaren aurrean berriro ere gatozela tokikora gure baliabide propioekin soluzioak ere euki ahal izatera utopia zuztitzen da, izan da urtengo Euskara gaia, eta guk uste dugu utopiak balio duela bidea egiteko. Behintzat, helburu bat eukitzeko haundia, haundia ze guztatu edo ez hor dago badator, eta azkenean e, lortu behar da, ba, bueno, testu inguru horretan ere gure hizkuntzak presentzia duki beharrezkoa da, gure hizkuntza ere sistema horiek ulertu dezaten, eta ba, daude euskal herrian, egin bat e, erakunde horretan e, lanean, baina behar da gehiago e, inbertitu eta, eta egin. Beste kaleak sortu zen, bizkat, e, asmo horretatik. E, ikusten genulako ere bai, historia liburuetan zarritan ba, gizonezkoen aipamena besterik ez zaudela. Guretzat beste kaleak zan modu bat e, esateko gure herrietan ere kaleetan e, emakumen beste, iz, e, o sea, beste izen batzuk eta kasunetan emakumen izenak beste presentzia bat eukitzea merezi zuela. Eta horretarako hasi ginen lantzen, hasi erantzen proiektua webgune bat E, euskal herriko emakume esanguratzen edo ba fitzak edo bildu nahi zituna eta gero hortikan ba bueno e, ingenun pixkat e, garatu ideia eta proiektu pedagogiko batetara ere salto egin genuen gustatuko litzaiugukena ba eskoletan martxan jarri alizatea